arratsaldeon guztioi eta ongi etorri hurbildu zareten guztioi. Dantza zaleon topagune dugun ekintza honetara. Aurten, helduak izango ditugu dantza suelto txapelketan. Dakizuenez, txandakatuz egin ohi dugu. Urte batean gazteena eta hurrengoan helduena. Aurtengoan gazteen txanda bada ere, izen ematea tarteko, 15 urtetik gorako helduak izango ditugu oholtza gainean. Dantza, zoriontasunarekin lotzen dugu, eta zoriontsu egiten gaitu. Gaurko saioak ordea, Saminatik ere badu. Alasde González Larrañaga eta Joseba Azpitarte Odriozolak utzitako zuloa handia da. Dantzan aparteko bikotea osatzen zuten. Eta guk, dantzan oroitu nahi ditugu. Horregatik, gaurko dantzari bikote nagusien txapelketako saioa eurei eskainiko diegu. Eta krespoi beltza eramango dute dantzariek. Jarrai daigun, dantzan, Alasderengatik eta Josebarengatik. Epaimaiko kideak ere prest ditugu barkoan, Ane Artza, Carlos de las Heras eta Xavier Mendizabal izango ditugu. Dantzariak dantzan jarriko dituzte, txalkor, txistulari taldeko kideak ere oholtzan gainean daude dagoeneko. Parte hartzaileak, bi dantza eskaini beharko dituzte. Fandangoa eta arina. Gaurkoan izena eman duten bikoteak ikusiko ditugu oraingoa. 8 dira guztira, eta esan beharra dago orain aurkezpenean egingo dituzten pausoek ere kontutan izango dituztela epaimaikideek. June Izagirre eta Jare Labaka Azpeititik. Larrañaga eta Daniel Castillo, Andoain eta Pasaia Donibanetik.
hastea zutik. Nora Aizpuru eta Iker Zabala Azpeititik. Leire Urrestilla eta Iker Urrestilla Zestoatik. Behin bikote guztiak aurkeztuta, lehen bikote egoko da eszenatoki gainera, June Izagirre eta Jare Labaka Azpeititik, eta presta daitezela Ane Jaunarena eta Endika Osa.
Igo daitezela esenatoki gainera, Ane Jaunarena eta Indika Osa Lezotik. Eta presta daitezela Maren Galez eta Gorka Granado.
Igo daitezela esenatoki gainera, Jone Arrieran eta Germán Aramburu Azpeititik. Eta presta daitezela Irati Larrañaga eta Daniel Castillo. Igo daitezela esenatoki gainera beraz, Maren Galbe eta Gorka Granado, Lezo eta Sopelatik.
Igo daitezela esenatoki gainera, Jone Arriaran eta Germán Aramburu aspektitik eta presta daitezela Irati Larrañaga eta Daniel Castillo.
Igo daitezela esenatoki gainera, Irati Larrañaga eta Daniel Castillo Andoain eta Pasai Donibanetik. Eta presta daitezela Amane Uranga eta Julen Lertxundi.
Igo daitezela esenatoki gainera Amane Uranga eta Julen Lertxundi, Tolosa eta Asteazutik. Eta presta daitezela Nora Izpuru eta Iker Zabala. Igo daitezela esenatoki gainera, Nora Izpuru eta Iker Zabala Azpeititik, eta presta daitezela Leire Urrestilla eta Iker Urrestilla.
Igo daitezela eszenatoki gainera, Leire Urrestilla eta Iker Urrestilla zestoatik. Dantza
sueltoko txapelketa honetara aurkeztu diren bikoteak ikusi ondoren, epaimaiak eztabaidatzen duten bitartean, bikote guztiei eskatuko diegu berriro ere fandangoa eta arina-arina dantzatzeko. Lehen lau bikoteek fandangoa dantzatuko dute, eta beste lauek berriz, arina-arina. Beraz, igo daitezela, June Izagirre eta Jare Labaka, Ane Jaunarena eta Endika Osa, Maren Galvez eta Gorka Granado, eta Jone Arrieran eta Germán Aramburu. Igo daitezela orain estenatoki gainera, Irati Larrañaga, Daniel Carrillo, Amaia eta Julen Lertxundi, Nora Izpuru eta Iker Zabala, eta Leire Urrestilla eta Iker Urrestilla. Sariak banatzen, epaimaiko kide eta Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko presidentearen Xabier Mendizabal eta Azkoitiko Udaleko Mari Jose Arregi eta Itziar Larrañaga zinegotziak ditugu. Beraz, igo zaitez desinatokira mesedez.
hirugarren saria Nora Aizpuru eta Iker Zabala, Azpeititik. Bigarren saria, Jone Arriaran eta German Aramburu, Azpeititik. Eta lehenengo saria, Maren Galvez eta Gorka Granado, Lezo eta Sopelatik.